horri bertan berri albistegira. Biriak 26 ditu gaur, ortseguna da, asteragoa zegunak utziztun albistegi. Nafarroako gobernuak uko egin dio kanboko ekitaldean egoteari. Maria Solana bozeramaileak adierazi du jardunaldiko edukiaz informaziorik ez dagoela. Bi medikuk ziurtatu dute lesioak ez datozela bat polizien bertsioarekin. Istiluen ostean Iñaki Abadek grabatutako bideoa onartu du epaimahaiak. Nafarroako gobernuak gizarte inklusiorako eta errenta bermaturako eskubideak garatzen dituen dekretua onartu du. Iruñako udalak eta Nasubinsak hitzarmena sinatu dute Efidistrit izeneko proiektua Txandrako bertze 452 etxebizitzara zabaltzeko. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren harira elkarretaratzea egin dute gaur goizean Iruñako udaletxeko plazan. Daniel Patx artista poloniarraren argazki erakusketa Sarasate pasalekoan dago ikusgai maiatzaren 9 arte. Emakumeak izango dira protagonistak abuztuaren 21-tik 26-ra Iruñan ospatuko den Flamenco on Fire jaialdiaren 5. edizioan. Ortzegun honetako albisteekin hasteko Nafarroako gobernuak uko egin dio kanboko ekitaldian egoteari. Maria Solana gobernuko bozeramaileak adierazi du jardunaldiaren edukiaz informaziorik ez dagoela. Nafarroako gobernuak ez du ordezkaritzarik bidaliko maiatzaren 4an Kanbon egingo duten konferentziara. Atzo eman zuen erabakiaren berri Nafarroako gobernuko bozeramale Maria Solanak, herenegun Eusko Jaurlaritzak egin bezala. Solanaren esanetan Nafarroako gobernuaren lana eszenifikazioa baino gehiago komunikatuaren analisi sakon bat egitea da. Komunikatu hori behin betikoa izatea espero dutela ere azaldu zuen. Hala ere Solanaren esanetan Eusko Jaurlaritzak gonbidapenari emaniko ezetzak ez du eraginik izan Uxue Barkos presidentearen gobernuak hartutako erabakian. Ez du eraginik izan EH Bilduren parte hartze eskaerak ere eta koalizioak erabakia deitoratu du eta adierazi bakeranzko funtsezko ekitaldia izango dela. Solanak adierazi zuen etaren amaieratik aurrera gobernuaren lana Nafarroako gizartean gertadakiekenari laguntza eman izatea dela. Izan ere, egoera politikoa alor askotan normalizatu gabe dagoela uste du eta normalizatzeko eta desagertu behar dela. Desagerpena bera eta gainditzea lortu duen gizarte baten garaipena izango dela adierazi zuen. Alde horretatik egoera politikoa normalizatzeko eta bakerako bidean aurrera egiteko pausoak eman beharra azpimarratu zuen bozeramaileak. Pauso horien artean kokatu zuen egun Nafarroan martxan den bake eta bizikidetzarako zuzendaritza, orain arte egon ez dena eta aldaketaren gobernu honek beharrezkotzat hartzen duena. Altsasuko gazteen aurkako epaiketak atzo bi medikuk ziurtatu zuten lesioak ez datozela bat polizien bertsioarekin. Adituen artean ere kontraesanak daude. Iragan astean bi tenienteak eta bai bere bikotekide Maria Jose Naranjok aipatu zuten 20-25 lagunei jipoitu egin zituztela. Erasotzaile kopuruan bat egin ezarren sarjentuak ere baieztatu zuen gorputz osoan ukabilkadak, ostikadak eta kolpeak jaso zituztela. Aste hon bi auzitegi mediku sinesgarritasuna eman zioten kontakizun horri eta euren lesioak salatutakoarekin bat zetozela ziurtatu zuten. Atzo ordea defentsak deitutako bi mediku kontrakoa adierazi zuten. Bakoitzaren deklarazioak irakurri eta ondorengo asteetan medikuek egindako txostenak alderatu zituzten eta ondorioztatu zuten euren bertsioa ez datorrela bat kontakizunarekin. Naranjoren kasuan adibidez, medikuen txostenetan ez da lesio fisikorik antzeman edo Pilar Perezen kasuan ubeldura bakarra dago. Sara Rodríguez eta Mar Moreno medikuek bi guardia zibilen zein bikotekiden lesioez hitz egin zuten atzo epaiketaren 8. egunean. Auzitegi medikuen bestelako irakurketa egin zuten, tenienteak adibidez C mailako orkatila ustura izan zuen, medikuntza arloko literaturan zein larrialdietako esperientzian oinarrituta esan zuten ohikoena dela zeharkako mekanismo baten ondorioz haustea. Makurdura handi hori urrats txar baten, eroriko baten edo hinkada baten ondorioz izan daitekela deritzote.
Era berean, tenientearen ezpainetako zauri txikia erasotzaile bakar baten ukabilkadak eragintakoa dela uste dute. Ondioro berara ailegatu dira Pilar Perez sarjentuaren bikotekideak gorputzean zuen hematoma bakarrari eta saietxe arteko uzkurdurari erreparatu ostean. Lagun askok astinduz gero ubeldura gehiago agertzea izango zen ohikoena medikuen esanetan. Naranjoren kasuan biribilagoa da baieztapena, deklarazioan esan zuen jendetza baten lintxamendua jasan zutela, azalpen horrek lesio larriagoak eskatzen dituela esan dute medikuek. Sarjentuaren kasuan txosten medikoak islatu zuen uzkurdurak eta urratuak zituela bizkarrean. Haien arabera normalean egun gutxi batzuk irauten dute eta atsedenarekin senda daitezke. Era berean azaldu zuten ezin dela frogatu uzkurduren zergati bakarra erasoa izatea. Eta Altsasko auziarekin jarraituz istiluen ostean Iñaki Abadek bideoz grabatutako irudiak onartu ditu epaimahaiak. Bertan ikus daiteke sarjentuak alkandora zuria urratu gabe zuela eta 3 auzipetuak ez zituela identifikatu. Istiluak gertatu eta 40 minutu ingurura Iñaki Abadek sakelekoarekin bideo bat grabatu zuen. Haren abokatua ahaleginduta froga gisa aurkezten eta orain gutxi arte ez dute onartu. Asteon ordea epaimahaiak baiezkoa eman dio eta atzo epaiketan ikusi ahal izan ziren lehen aldiz irudiok. 3 minutuko bideo horretan sarjentua azaltzen da handik hona eta une luze batez ura gertutik grabatu zuen Abadek. Epaiketan aipatu da alkandorak odoltan taku urratuak eta zapata arrastoa zituela. Kontrara, bideoan alkandora garbi, txukun eta urraturik gabe ageri da. Abadek irudio grabatzerako istiluen aurkako foruzainak bertan ziren eta ondorioz sarjentua euren babespean zegoen. Irudietan ikus daiteke erasotzaileen bila ari dela sarjentua. Dena den, Jonander Kob, Iñaki Abad eta Ainara Urkijo auzipetuak bertan izan arren ez zituen identifikatu. Gainera, Abadek epaiketan kontatu bezala kolpea eman eta sakelekoa lurrera botazion. Bideoak une horretako giroa islatzen du. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, Nafarroako gobernuak gizarte inklusiorako eta errenta bermaturako eskubideak garatzen dituen dekretua onartu du. Nafarroako gobernuak gizarte inklusiorako eta errenta bermaturako eskubideak garatzen dituen foru dekretua onartu du 2 helburu nagusirekin. Bazterketa sozialeko egoeran edo arriskuan dauden pertsonak gizarteratzeko eta lanerako prozesuak hobetzea eta pobreziaren aurka borroka egitea haurren eta adinekoen pobreziari arreta berezia jarriz. Dekretu honek azaroaren 11ko 15/2016 foru legearen erregelamendu garapena ekarriko du 2 eskubide sozial hauei dagokienez, gizarteratzeko eta laneratzeko prozesua izateko eskubidea eta oinarrizko beharrak estaltzeko gaitasun ekonomikorik ez duten pertsonek errenta bermatua jasotzeko duten eskubidea. Gizarte inklusiorako eskubideak pertsonen eta familien ekonomia eta lan arloko dimentsioa, etxe bizitzarekiko egoera, osasun egoera, gizarte harremanak eta bar aztertzen ditu. Halaber, 3 egoera definitu dira. Gizarte inklusioko egoera, bazterketa sozialeko arriskua eta bazterketa soziala, eta azken honen barnean, bazterketa arina, moderatua edo larria den zehazten da. Diagnostiko honen arabera gauzatuko dira gizarteratzeko naiz laneratzeko programa pertsonalizatuak. Errenta bermaturako eskubidearen barruan, hauexe dira berritasunik garrantzitsuenak, genero indarkeriaren biktimei zuzendutako prozedura arinaren sorrera, eskaera egin eta hilabete bateko epean arreta jaso aldezaten, eskubidea errefuxiatuei ere helaraztea, estatuaren harrera programa bukatu eta baliabiderik edo enplegurik ez duten kasuetan eta berritze automatikorako prozeduraren garapena, kudeak eta hobetuz eta Karitasek egiten dituen diru aurrerapenak saihestuz. Dekretuak zigortzeko prozedura ekarri du eta egiaztatzeko batzordea sortu eta arautu du. Azkenik, inklusiorako eta errenta bermaturako eskubideen diseinua, prozedura eta emaitzak gutxienez 2 urtez behin ebaluatzeko beharra sartu da. Eta Iruñako udalak eta Nasubinsak hitzarmena sinatu dute Efitistret izeneko proiektua Txantreako bertze 552 etxebizitzetara zabaltzeko.
Iruñeko udalak eta Nasubinsak hitzarmena sinatu dute Efidistrit proiektuari jarraipena emateko. Europar jatorriko proiektu horren oinarrizko helburuak dira biztanleen bizi kalitatea hobetzea, energia mendekotasuna murriztea eta energia pobrezia kasuak txikiagotzea. 2014an abiatu zenetik programa honi esker Txantreako 600 etxebizitzaren energia birgaitzea gauzatu da eta auzoan zeuden barruti berokuntza instalazio zaharrak hobetu dira. Sinatutako hitzarmenaren bidez, orain arte birgaitu diren 20 eraikinei eta 600 etxebizitzei beste 18 eraikin eta 552 etxebizitza gehitu nahi zaizkie. Abian da Nafarroako egoitza judizial elektronikoa. Navarra.es webunearen bitartez izapideak eta jakinarazpenak kudea daitezke. Funtzionamenduan jarri da Nafarroako egoitza judizial elektronikoa justiziako zerbitzuetara eta izapidetara sartu ahal izateko. Esate baterako auzitegien eta epaitegien izapideak eta jakinarazpenak, delitu biktimen artapena eta erregistro zibileko eta enplegu publikoko kudeaketak. Egoitza gobernuaren zerbitzuen atarian, hau da Navarra.es orrian, sartzen da eta lehentasuna ematen die zerbitzuei eta izapidei informazio emateko besterik ez diren edukien aurrean, biztanleriak oroar eta profesionalek justizia arloan burutu behar dituzten kudeaketak erraztearren. Eta gaur ikusgaitasun lesbikoaren egunaren harira elkarretaratzea egin dute Iruñeko udaletxeko plaza. Honako puntu hauek betetzeko konpromisoa adierazten du. En este sentido, el Ayuntamiento de Pamplona manifiesta su compromiso a fomentar la educación en la diversidad y erradicación de toda discriminación, así como impulsar políticas desde el ámbito local. Tokian tokiko politikak bultzatzea bi ideia hauek kontutan hartzen dituzten programa eta neurrien bidez. Emakumeek ez dutela nortasun zeinu bakarra eta intersekzio askotarikoak daudela generoaren eta emakumeen aniztasunaren artean. Besteak beste, hizkuntza, kultura, arraza, sexu aniztasuna, maila ekonomikoa, dibertsitate funtzionala eta barrei dagokienez. A ofrecer servicios específicos de atención, información y asesoramiento para las mujeres lesbianas, acciones que eviten situaciones de discriminación, estigmatización y limitación de derechos por motivo de orientación o identidad sexual. Lesbofobia mota oro publikoki salatzea instituzioen zein gizartearen aldetik ematen dena eta sexu aniztasuna ikusgai egitea. Hartara aurrera egiteko gizartea baterantz non pertsona guztiok baldintza berdinetan bizitzeko aukera izango baitugu bizitzaren esparru guztietan. Eskerrik asko, muchas gracias. Gandik ikasi dut bizirik nola mantendu la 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 no te dago la etxerako bidea odoletan hasi baina ez taputreak zain ditut Narirarira tirarirara tiratirada tirarira Tarirarira tirarirara tiratiratira tatirata tatuirata tatirarira tatirata tuirata tatuirata Zaurietan gatza bota didate baina nik garbitu ditut negartantekin Desertuko hortasun honetan Izoztuko zait bihotza Narrastia izan behar La no te dago
Zorako bidean Ondoletan hasi baina ez putreak zain ditut Kultura kontuak izpide orain, Daniel Patx, artista poloniarraren Eagle's Eyes View izeneko argazki erakusketa ikusgai dago Sarasate pasealekuan hurrengo maiatzaren 9 arte. Maiatzaren 9 arte, Daniel Patx artista poloniarraren Eagle's Eye View izeneko argazki erakusketa egonen da ikusgai Iruñeko Sarasate pasealekuan. Argazki erakusketaren aurkezpena egin zuten atzo, Maitena Muruzabal Iruñeko udaleko kultura, hizkuntza politika, hezkuntza eta kirol arloko zuzendariak. Eta hortzagun honetako albisteekin bukatzeko emakumeak protagonistak izanen dira, Iruñan abuztuaren 21-tik 26-ra ospatuko den Flamenco on Fire jaialdian. Maite Martín, Estrella Morente, Eva Yerbabuena, La Tremendita, Belén López eta Pastora Galban dira Flamenco on Fire Iruñan abuztuaren 21-tik 26-ra emakumezko flamenkoari eskaina egingo duten jaialdiaren 5. edizioaren protagonistetako batzuk. Hori ez gain egun horietan ikusi ahalko dira Diego El Cigala, Tomatito, Nafarroako Orkesta Sinfonikoarekin batera, Dorantes, Adam Benezrarekin eta Tim Riesekin, Lole Montoya, Juan Carmonarekin, Guadiana, Los Mellisekin, Israel Fernández eta Gema Moneo besteak beste. Emakume flamenkoari zikloa jaialdi osoa zipristinduko du flamenkoaren alde femeninoari leioa irekiz, mundu osoko emakumezko gitarristek eskainetako kontzertu txikien bidez esate baterako. Antolatzaileek azaldu dutenez, jaialdiak Nafarroako sustrai flamenkoari gora zarre egiten jarraituko du Agustin Castellón, Sabikas gitarristaren omenez. Goazen orain, eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Egunaren lehenbiziko partean zerua tarteka lainotsu egongo da. Arratsaldean eguzkitsuago ipar haizea ibiliko da zierto bolada gogorrekin. Gauean ekialdera aldatuz joango da haizea, temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Hortziral goizean lainoa eta lanbroa. Arratsaldetik aurrera lainoak gailenduko dira eta euri txiki egin lezake. Goizean eta arratsaldean ipar haizea ibiliko da. Temperatura minimoak nahiko jaitsiko dira, maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Apirilak 26 gaur, hortzeguna goazen egunak utziezkegun albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako gobernuak uko egin dio kanboko ekitaldean egoteari. Maria Solana bozeramaileak adierazi du jardunaldiko edukiaz informaziorik ez dagoela. Bi medikuk ziurtatu dute lesioak ez datozela bat polizien bertsioarekin. Istiluen ostean Iñaki Abadek grabatutako bideoa onartu du epaimahaiak. Nafarroako gobernuak gizarte inklusiorako eta errenta bermaturako eskubideak garatzen dituen dekretua onartu du. Iruñako udalak eta Nasubinsak hitzarmena sinatu dute Efidistrit izeneko proiektua Txandrako bertze 452 etxebizitzara zabaltzeko. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren harira elkarretaratzea egin dute gaur goizean Iruñako udaletxeko plazan. Daniel Patx artista poloniarraren argazki erakusketa Sarasate pasealekuan dago ikusgai maiatzaren 9 arte.
Emakumeak izango dira protagonistak abuztuaren 21-tik 26-ra Iruñan ospatuko den Flamenco on Fire jaialdiaren 5. edizioan. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta urtzo Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.